Ongi etorri ProTalent podcastaren atal berri batera. Atal honetarako berrikuntza taldeko kide bat ekarri dugu, gonbidatu dugu. Bera, sakandarra da, Iturmenditik dator zehazki eta 31 urte ditu. Ander Gabirondo, kaixo. Kaixo egunon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Aurreratu dugu berrikuntza taldeko kide zara, baina kontatuzuk hobeto zein alorretan egiten duzun lan Anporen barruan. Bai, noski. Bueno, nik Anpo horren enpresa handia izan da, Anpoko balukbulagintzako sektorean nabile, eta zehazki berrikuntzako departamentuan. Sartu nintzen gaztetan, eta ikasle bezala, eta bar, aukera auki nuen bertan laneko kontratuarekin ja jartzeko, eta hori da. Orduan Zenba demora da matzu orduan? Egia esan, sartu nintzenetik ni 10 urte lehenengo ikasle zela, baina gero ja hori, kanbio egin da, eta ondo egia esan, bai. Eta zehazki zertan datza zure lana, hau da, zein da zure zeregina? Bueno, guk azkenean berrikuntza normalean eukitzen dugu produktu garapen baten esan dezagun funtsa, eta produktu garapenak pauso ezberdinak dauzke, baina guk esan dezagun lehenengo pauso hartzen deula, ez? Nolabait esan dezagun teknologikoki edo teknologia soluzioak ematea, normalean behar bat egoten da komertziala, behar bat produktu batena, eta guk ematen du lehenengo pausu hori. Eta, azkenean funtzioak egunerokotasunean normalean da talde bat bideratu, produktua ulertu, eta hori ulertu eta gero esan dezagun jendearekin egon, jendea bideratu, eta bakoitzaren lana ondo ematen dela esan dezagun zigurtatu. Berrikuntzaren alor horretan, non esango zenuke daukazuela fokoa jarrita? Guain egia esan, azkeneko urtetan, produktu esan dezagun balio erantzi gehigarria duten produktuetan zentratu gara batipat, baina egia azkeneko urte hauetan bizi dugun momentu historikoan bastante garrantzitsua da, batipat transizioa, eta hor mundu mailan hau baten dagoenez, tema hori. Eta esango nuke, oraintxe bertan, proiektu asko edo gehienak zentzu hortan atakatzen dutela, ez? Esaterako hidrogenoko mundua horre puripurin dago, baita ere berrikuntza departamentuan atera dugu talde txiki bat zentratzen dela ez bakarrik ekipamentuan, baizik eta sistema osoak egitera, kontrolak, elektronika, eta gero baita ere, naizta ez den horren besteko saltoa, baina produktu estandarretan, birfinde egitan, edo normalean grisak konsideratzen den produktu mota hortan, prozesu berriak egiten ari dira nola baite berdetzeko. Eta hor baita ere badauzkagu, zerbitzu bereziko balbula batzuk, eta hori. Eta produktu berriak garatzeko prozesu hori guk uler dezagun, nolakoa da? Zaila da, konplexua da? Produktu pila bat aldatzen da esan, baina normalean lehenengo pausua identifikatzea produktu horrek ze berezitasun dituen, azkenean, ez da berdina zerbait gutxi gora bera arkitektura berdina izan daikena, edo oso ezberdina den produktu batek izan daizken, ez? Baita ere produzio nivel baten, edo horrelako tematikatan aldaketa handiek identifikatu beharra daude, eta gero esango nuke, lehenengo pausua behar hori identifikatzen denean, teknologia konpondu beharra dagoela, ez? Soluzioak eman, ideiak garatu, askotan bai proveedorek bilatu, nola baite kapazitatea sortu hori egiteko. Eta guzti horretarako kolaborazioak beharrezkoa dira? Bai, nahitazkoak. Beti pentsatu dute talde laneko hori izango litzakela gure proiektuaren funtsa, eta taldearek dauken indarra azkenan zuri ematen dizula, indarra hori. Bai. Trantsizio energetikoak eta deskarbonizazioak garrantzia daukazuen alorrean, zer ari zarete egiten zentzu honetan? Esango nuke, alde edo bide ezberdina jorratzen ari direla, bide zabalak dira esan, baina nik fokoa jarriko nuke aurreko pixkat hildo hartuko nuke birfinde egitako prozesuetarako nola baite berdetze hori, orain adibidez ez, autoak diesela erabili partez gasolina erabiltzen dute, orduan ekipamentu berria behar dituzte, eta esango nuke hidrogeno munduan baitare bastanteko apostua eginda dagoela, batipat almazenatzeko sistematan behar diren azkenean bai balbulak eta baitare sistema osoak egiten, eta azkeneko agian transizio baita ere oinarrituta dagoen mehatzagintza edo beharrezkoa den
prozesu kate hortako ekipamentua baitare egitea. Okerrez banago, Suitzara makina bat bidaia egindakoa zara, konta iguzu, pixka bat zer den Suitzan egiten duzuna, zergatik bidaia hauek? Ba, egia esan, ni azkeneko urte hauetan hidrogeno munduan egon naiz esan dezagun sartuta, zehazki, eta Suizako zonalde hortan ikaragarrizko ekosistema dago horren munduan, zehazki almazenatzeko teknikoki esan dezagun hidrogeno kriogenikotarako balbulak egiten ditudala, eta bertan aurkitzen ditugu gure kompetentzia izango diren enpresa nagusiak, erabiltzaileak, adituak, batzuetan proveedoreak ere bai, eta bidaiak izan dira bizka bat bertako sare hori egitera esan dezagun fokalizatuta. Eta nolako esperientziari da izaten zuretzat pertsonalki ere hori? Polita, bai, oraindik maletak izan ditu sartu diruarekin, baina bestela ondo ez. Hidrogenoa aipatzen zuen, hidrogenoaren alorrean munduko balbularik onenak egingo dituzuela esatera usartuko zinake? Gaur egunez, baina saiatzen gara, bai, etorkizun batean ziur baiet. Badaukazu eskuartean orain, kontatzeko moduko proiekturik? Bai, bitu, azkeneko urteko agian errepikako izatea da, baina hidrogeno munduko aldaketa batzuk eta hasi dira ideia hasiera batean zoro ematen zuena, hegazkinetan konbustible fosilak edo ebitatu, eta hidrogenoko, esan dezagune, konbustiblea bezala erabiltzea, eta prozesu bat daukagu orain martxan, nola bete sistema guzti hori demostratzeko, gu ez gara horren arduradun, baina sistema horren balbulak suministratuko ditugu. Orduan, nahiko proiektu potente izaten ari da, eta agian ezberdina. Tira, Suitza aipatu dugu, baina Estatu Batuetan ere izan zara, zer NASA alako erreferenteekin nolako esperientzia izan da? Ona, esan, bai, izen potoloa dira, gero esan personak azkenean betiko danetio dago, eta esan oso ondo. Lagunak ere ingara batzuekin, elkarbanatu ditugu, ez bakarrik laneko asunto, baizik eta azkenean pertsonak ezagutu, eta erlazioak ere bai egin, eta nik esango nuke oso aberasgarria. Azkenean, normalen mundu hortan ibiltzen da jendea urte asko dauzke, askotan ia jubilatzea aldea dago, eta bizi osoa eraman dute proiektu jakin horri esan dezagun dedikatuta. Eta daukaten ezagutza ikaragarria. Orduan hortatikan pixka bate datea oso aberasgarria da. Bai. Energy Intelligence Centeren ere bazabiltzate, proiektu honetan ere bazabiltzate, zertan datza zehazki, zer da hau? Bueno, nahiko zabala baita ere, Energy Intelligence Center, esango nuke sortu zela enpresaen sinergia bilatuz, eta esan dezagun, askotan, esan dezagun, ekipamentu ez bakarrik energia munduko edozen erabiltzaiek, ekipamentu ezberdinak erabiltzen ditu, eta azkenean ate joan barra duke, bakoitza eskatzen, eta bar. Nik esango nuke asmoa izango dela, hori dena unifikatu, eta energia munduan nola baite Euskal Herria piko edo polo bezala identifikatzea, eta edozein zalantza, edozein inbertsio, edozein proposamen egin beharra dagoela, ez enpresak identifikatu, baizik eta gune hori identifikatzea, eta gero bertatikan esan dezagun, tokatzen zaionari esan dezagun banatzea. Eta zentzu hortan nik esango nuke, etorkizunari begira, oso garrantzitsua da, azkenean energia transizioko goera baten gare, eta energi teknologi berrik behar izango ditugu ziurren ikan. Orduan, berrikuntza hori baitare ez bakarrik arlo pribatuikan, baizik eta publiko pribatuk behar ditu, bideratu beharra dare oso proiektu luzek, nun subentziok dirue azkenen finantziazio handia behar den, eta horrelako konglomeratu bat izatea, azkenean funtsezkoa da. Beharrezkoa. Tira, gustatzen zaigu, Ander, gure gonbidatu eta elkarrezketatu guztiei galdera berdina egitea ulertzeko guk ondo nolakoa den lana. Zure eguneroko lan egun bat nolakoa da, ohiko lan egun bat? Nola hasten da, zer egiten duzu? Oso ezberdina egia esan, baino normalean esango nuke hasieran beti bileratxo bat lan talde ezberdinekin, martxan dauden proiektuen jarraipena egiteko, berriren bat jarri balin badago, egunerokotasun hori pixket horrela astea gustatzen zait, gero normalean lan pertsonalerako tartea hartzen dut, eta bertan normalean izan diezke diseinu batzuk, ordenagailuan egon, ofizinan, askotan baita ere montajeko zonaldera jaistera, zerbait probatu behar balin badago, prototiporen bat edo, bertan egon, jendearekin egon, eta gero normalean egunerokotasunen aldatzen diren
emailak, deiak eta hori pixka bat lan karga basiko hori kendu, eta askotan baita ere, urrenko pausu zentzuk izango diren pentsatu, edo gauza ideia berriak lortzen saiatu, eta hortan ibiltzea ere bai. Podcast hontan ja klasiko bat bihurtu dira, galdera batzuk, eta horietako bat da zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik? Esango nuke aldakortasun hori, beti dagoela norbait gauza raro bat eskatzeko prest, eta horrek agian, bai, sortzen dola, ez? Goze puntu hori jakintzaz berdinak eukitzeko, satisfazio personal hori lortzea gauzen ikasten, eta aldakortasun hori nik esango nuke dela laneko, onena. Eta kontrara, gutxien gustatzen zaizuna, edo gutxien gustatu gabe akaso zailena egiten dena? Agian berdina, rutina falta bat agian izan daike. Horren beste gauza ez berdinak egiten ditugu, edo saiatzen geha bizket horre egoten, batzutan rutina falta hori, edo gauzak aldakorregia direlaren sensazioa izaten dugu bat. Entengabeko aldaketa hori, ezta? Etira, esan diguzu, 10 urte inguru dara matzazula hemen hanpon, ikasketak egiten hasi zinenetik zaudela hemen, zergatik aukeratu zenuen hanpozuk? Egia esan, garai hartan ez duen hanpo ezagutzen, ni Naparra Sakandarra izan da, Goierren ikasten nuen, eta aukera, argi naukan, ikasketekin batera, azkenean diru iturri bat behar nuela, eta aukera zegoen lan ikaste partekatzen egoteko, eta bertatikan proposatu zidaten, hanpo. Eta egia esan garai hartan ez nuen ezagutzen, etorri, lehenengo urtetan, azkenean gauza politak ikusi nituen, bai produktua, bai lan egiteko era, baita ere horren enpresa potentea izan da, etorkizunerako, ez, ikusten duzu aukera bat izan daikela, eta bertan egia esan, erritmo hortan sartuta, ondo ikusi dut, eta ez nuen egia esan espero, nahiko improvisile izan da egia esan. 31 urte dituzu, gaztea zara, ibilbide profesional luzea daukazu aurretik, garapen profesionalerako zer ematen dizu, hanpok? Esango nuke etengabeko ikasketa prozesu hortan murgilduta egotea, esango nuke. Entorno bat edo egoera bat oso polita dena lanerako, eta beti egoten dira arazoak eta horrelako historiak, baino lan talde personalak iasan oso ona dela. Esaten zenuen eguneroko lana desberdina dela, aldakorra dela, igual hildo honetatik, baina zein esango zenuke dela zure erronka orain? Beti nik esango nuke erronka bezala agian alderdi teknikoa, ez dakit pixkatxo bat aldegin, eta 31 urterekin ja hasten dira gauza batzuk pixkate ezberdine ikusten, eta esango nuke, teknikokiz gain, beste zeharkako kompetentzia batzuk lortzea, eta pixka bat esan dezagun diversifikatzea, edo aukera ezberdina lantzea. Eta kooperatiba izaera hori, pentsatzen dut, zuen alorrean ere zerbait berezia dela, ez? Bereizgarri bat dela. Bai, azkenean urte amaieran askotan konturatzen gara, ez? Gu garela honen jabe edo jabe partzialak esan dezagun, egia esan urtean zehar pixkat gehiago azten dela, lan ejecutibo hortan gare edo lan egiteko hortan, baino egia esan kooperatiba baten egotea eta honen parte izatea, nik esango nuke plus bat ematen dola, ez? Azkenen gauze bultza egitea eta saiatzea, batipat etorkizun bati begira, hause mantentzen, ez? Jaso izan ditugu aurreko generazioko lan gogorraren ondorioz, suerta auki dugu horrelako enpresa bat izatea ondoan, eta bertan gaudela, urrengoi ere bai uzten saiatu beharko gehan. Urrengoei aipatzen duzula, aurrera begira argi dago berrikuntza funtsezkoa dela. Zun berrikuntzari dagokionen nola sentitzen zara hemen kokatuta? Berrikuntzaren Championsean zaude? Zaila da hori esaten nahi esan, Esango nuke hobetzeko aukera daukagu leku guzitan bezala, baino tira saiatzen gara, bai. Ander Gabirondo, eskerrik asko, plazerra izan da zure esperientzia eta zure begietatik, zure ogibidea eta hanpo pixka bat gehiago ezagutzea. Eskerrik asko eta ondo segi. Eskerrik asko zuei, aukera hona izan da esan.